Ondo, apurke hobetzen, eta ja domekarako gogotxo. Bai, partidu izen zen oso ona, azkenien aurrera pauso bat emoan taldiek, bai defentsiboki eta bai baloiagaz, orduen hortik jarraitu gurogu, jarraitu seriotasun horregaz, eta hortik aurrera puntuek gehitzen joan. Bai, oso pozik urten ginen Atletico Madriden partidutik, baina ointxe erronka berria daukagu, saia bai, azkenen Real Madrid da talde oso gogortzue, azkenien dekoz jokalari oso onak, orduen hori bide horretatik gure jarraitu, eta bueno, partido ona hemen gure etxien, orduen anima hau jende guzti etorteko, eta seguronik partido nengo dugule. Bai, beti gertzen dugu asko jendie datorren nien eta animetan dagoenien, orduen hori animau eta beraiegaz partiduek iziten dira apur bat errez hauek.